Gabon Euskal Herria, ongi etorri Patagoniara. Txoritxo batek erran dit, datorren martxoaren 20an, Baskari ikeragarria izanen dela Sagardotegian. 83. urtean jaiotakoen kinta Baskari ikeragarria. Hori bai, zuzendaritzak erran dit, kaleratuak ez izateko, gutxienez, bakoitzak kupel bat edan beharko duela. Osorik. Lortzen duenak, immunitatea eta zerbait jateko aukera izanen du. Janari energetikoak ez daude onartuta. Beno ba, arrautzak izoztu baino lehen, banoa. Aio Euskal Herria.